Berri badakat emateko. Ze berri? Zer dago? Ez dakizu zer den? Baina zen da izan. Baina zen momentuan. Baina zer gertatu zaizu. Zer gertatzen zait? Benetan esaten didazu? Konturatzen zera zen esan nahi duen honek. Uste nuen, Uste zenuen? Esan, zer uste zenuen? ilusia egingo zizula. Zara pentsatzen hariko edukitzea, ezta? Ezin dugu. Zer egingo dugu? Ez dakit. Maite ez zaitut. Badakizu ez da. Nik ere maite zaitut. Ez eukitzea. Ezingo nuke zurekin egon. Ez badugu izaten ezingo nuke zurekin egon. Ez esan txorakeriak. Zurekin egoteak gehiagi gogoraraziko lidake, hartu dugun erabaki hontan. Ziur zaude. Bai. Erori dira. Eskerrik asko. Arroxak, ederrak dira. Bueno, egunon bat pasa. Nire amaren lore gogokoenak dira.